hontan hona etorri gea, azkeneko hilabete hauetan Goierri inguruotan bildu ditugun sinadurak aurkeztea diputazioa, beraiei bertako mandatariei esanarazteko gure desadostasuna eta ikus dezaten ez gaudela ados funtzionatzeko era honekin eta nahiko genukela bestelako bide batzuk bilatzea zaborran gaia konpontzeko. Gaurko hontan, azken hilabetetan aurkeztutako jendek sinatu duen paperak aurkeztu ditugu bertan eta espero dezagun erantzun bat